Bueno, Igor Araba Olaza naiz, eta, VFX, efektu espezialen sail batean lan egiten dut, konposizio sailean, eta, hori da nire lana, sari honetan. Azkenen oso ona, egia esan divertitu izan da, nahiz eta azkenen beti azaltzen dira arazo txikik, ez? Baina, hori da gure lana, azkenen arazo horiek soluzionatzea. Eta, egia esan oso divertitua, azkenen dauzkegu, izan ditugu 3D asko, gero beste plano mota batzuk, baina resultua ikusita oso kontentu egia esan. Nik uste urkatutako bi emakumeena. Asko gustatzen zait, gaina grabaketa jo nintzen nola grabatzeko planoa ikusteko, eta asko gustatzen zait kombinatzea hori, ez? Bi plano desberdin grabatu eta gero elkartzea. Eta egia esan gero ikusten dezunen, nahiko impresionatzen du, ez? Txerriaren bi planoak, bai eskuarena eta bai arpegiarena. Ze azkenen transizio hori egiteko, egitatik 3D-ra, azkenen nahiko komplexua da, baina, ondo gehitua, kontentu. Zekar egiten, egia esan, talde lana, bai grabaketa egunetan ikusi nuen ze talde zegoen eta gaina jende asko ezagutzen nuen, eta baita postprodukzioan ere, eta hori ikustea hain lan talde pixka txikia horrelako telesail batentzat eta zer atera den hortik, egia esan pasa bat izan da, bai jendea, oso kontentu. Egia esan ez nahi hori xantiri utzi. Bai, azkenen bera dauke, fikziozko gauz hauetako imaginazio handia dauka, eta egia esan beti bialtzitunen bozetoak eta horrela beti ikustezu ze politia, ez? Nola sartzen dituen egurra eta gero hileak eta ez dakit oso politia izaten da beti. Bai, lehenengo da begiratu zenbat plano dauden, más o menos, eta gero ja azten gara erabakitzen. Arnin nahiagot kombinatu pixkat plano zailak hartu, horiek landu, eta gero deskantxo bat txiki bat egin beste plano erresago batzuekin. Eta gero berriz, beste zail batzuk, gero erresago batzuk. Azkenen egia esan bai dela buruntzako pixkat, burukin nahiko lan egin behar dezu. Eta orduan jakin behar dezu pixkat gestionatzen, ez? Azkenen nahiko luza izaten dira lan hauek. Eta, zue onbertzera pixkat prest batzutan plano zail bati hasiera emateko.